Ez, infogunean arreta muia jarri. Asmatin duen. Lego baita bat. Zendako dago. Hau, ba, gero. Vale. Zenbat pixu izan dira? Ekintzak nun izango dira ze eremutan, eta gero ba, hilabetero ze egon liteke. Tipografiarekin. Neko erten bezala, bale, zakamo izartegea, eta aizian lizenea ezkerretan. Toporagoak, sormengunea. Hemen hiru espazio nagusi da, lehenengoa sartuko gana, guren arratxa izena du, eta hoan ikusiko dugunan kontrakoa da, bai. Izango leku bat, eskulan gintzarako, artizautarako, zikintzeko, pankartak egiteko, bale. Eta gero jagoaz, musikari lokala, hemen